Euskara zaharrean, ra artizkiaz baliatzen ziren aditzarazleak sortzeko. Horrela, ekarri aditzetik esate baterako, erakarri ateratzen zen. Gaur egungo euskaran ere baditugu horrelako hainbat aditz. Halere, jatorriz arazleak ziren aditzaietako gehienak ez dira arazle gisa erabiltzen. Gaur egun, aditzarazleak sortzeko bi bide dauzkagu. Batetik, arazi aditzaz baliatzen diren aditzak dauzkagu. Zaku honetan sartuko genituzke aditz gehienak. Bestetik, izena gehi egin erako aditz konposatuak dauzkagu. Aditz horiek eragin aditzaz baliatzen dira forma arazleak osatzeko. Gaur aditz gehienak arazi aditzaz baliatzen dira forma arazleak eratzeko. Miren etorri da. Miren etorri dela? Zuk etorra arazi duzu, Miren. Deitu espazenio, etzen etorriko. Orduan ohartu nintzen, oker nengoela. Orduan ohartu zinela? Susanako hartarazi zintuen oker zeundela. Aditz baten forma arazlea sortzeko, nahikoa da aditz oinari arazi aditza eranstea. Horrela lortutako adizkia aspektu markak har ditzake, beste edozein aditzek bezala. Nor motako aditzek forma arazlea hartzean nork motako bihurtzen dira. Eta nor-nork motako aditzek forma arazlea hartzean nor-nori nork motako bihurtzen dira. Beste modu batera esan da, adizkian beste pertsona marka bat sartzen dugu. Azerrenago, ordu erdiz itxaron arazi digut hemen. Baina eska, unaino etorarazi gaituzte lehenengo eta gero hau, ez dute zertxore behar alde egiteko. Gutxienez, emandako hitza beteko dutela jakingo bagenu, gaitz erdi. Gogoraraziko aldiegu berriro hemen gaudela. Horrek, hobeto sentiaraziko gaituela uste alduzu. Ez dakit, baina barruan dudan haserrea kanporatzen lagunduko dit. Eta agian, eman ziguten hitza betearaziko diegu. Zaila gaitezen ba. Boga, boga! Marinela. Zenbait aditzek T tartekatzen dute aditz bien artean. Aldaera bi sortuz. Biak balekoak. Amaieran A daukaten aditzen kasuan, A bakarra idazten da. Gogoratu arazi aditza aditzoinari lotzen zaiola. Izena gehi egin erako aditz elkartuek aditz arazleak sortzeko eragin aditza erabiltzen dute. Jo, Kristina, ume batek ikusi nau eta nigarrez hasi da. Ume kotxadore, negarra erabiltzen diozula zan nahi didazu? Ukabil erakutzi eta ies egin dute. Ies eragin diezu beraz? Ondo egin duzu, Kristina. Doazela pikutara. Infusio gehiegi hartu bide du. Lo dago eta. Esan genion, infusio horrek lo eragingo ziola. Gauzak zer diren, ez duzu sinetsiko baina egin aditzaren forma arazlea sortzeko, arazi aditzaz baliatzen gara. Izan ere, egin aditza da. Eta aditz gehienak bezala funtzionatzen du. Nik enuen egin nahi, baina eginarazi egin didate. Niri Karmelok bere ariketak eta Mirenenak eginarazi dizkit. Nik gustura egin nituen,
baina txarto egindakoak berriro eginarazi dizkidate. Kontura zaitezte, zera behartu esapidea erabiltzen denean, aditz laguntzailea beti nor-nork motakoa izaten dela. Ordu betez, ibiltzera behartu ninduten. Goizeko bostetan jaikitzera behartu genuen Mikel larun batean. Gogoa benen bilen, baina berarekin joatera behartu ninduen. Zera behartu esapidea eta aditzarazleak ez dira esanaiari dagokionez guztiz baliokideak. Behartu aditzak subjektuak gogoz kontra diharduela adierazten du. Aditzarazleak ez dira hain zehatzak. Etortzera behartu naute. Xavier gogoz kontra sartu da nagusiaren bulegoan. Ez zuen sartu nahi, baina behartu egin dute. Aurrera. Etorarazi egin naute. Honako honetan, Xavier behartuta sartu dela uler daiteke, bai. Baina baita norbaitek engainatuta sartu dela ere,